Eguerdion txorinetarrok eta ongi etorriak astearte zuri honetan, txorinera, gurekin egotera. Plazerra dala, gaur ez da egun berezia. Beti da. Baina holan, koloretxo etorri gara, hori bai. Koloretxo etorri gara, gaur, haukenduko nuke, norbait izango dira. Etorri dira, bueltatu dira txorineko astelen veganoak, ero barazki jaleak. Bueno, ez, gaurko errezeta gainera, lehengo astean, egin nuen, hau bakaia hauak, lurranero erara. Bai. Eta badauka arekin naulako aldekotasun bat, baina, Euskal Herriko errezeta beharren Kataluniera jungo gara, eta egingo du hango sanfaina bakaia hauarekin. Eta, badauka pisto antzeko zerbait, eta egiteko modua nahiko antzekoa da, baina zer ikusirik ez dauka, egiteko moduak, era bat ezberdina, eta naiz eta berdina bateu, baliatzen nahi naizenez, hau da nengo errezeta, eta Patriz. Eta nire bigarrena, ez dator Kataluniatik apurtxo bat urrin hau janaz. Bai. Malasia aldera, eta izena bauka pronuntziatzeko apurtxo bat zaila, beraz, gero esango zuet, baina aurreratuko zuet, diela arroz fideo batzukolan salteatuta, otarraixakin eta txoixuakin. Txoixua berazan, horako fuet antzeko esteki bat badaukie, baina ez duten ez lortu, txoixua sartu etzat. Eta egazkinean ezin zen duen ekarri esteki hori? Ez que nahi xau izan dut, oparixak familixan dako ekarri, arropak eta horako gauza. Beraz, txoixua hemengo erabilidot, orduan Euskal Malasiar errezeta izango da, baina, lehen hau, goiaz ezagun zar batekin, sanfainakin. Bai, gure sanfaina hanbakaia horrela joango da. Kipula eta baratxuria txikitu eta sartagin batean olio pixkatekin erregosten jarriko ditugu. Piper berdea eta piper morroa laukitan moztu eta hauek ere sartaginera. Beste lapiko batean ekilore olioa jarriko dugu, kuiatxoa eta alberginia laukia honditan moztu eta hauek olio berotan frijitu ingo ditugu eta gero paperrera aterako ditugu. Tomatea txikitu eta piper berdeak eta inda daudenean, alberginia eta kuiatxoa gehitu, 5 minutuz utzi egiten, makaiagoa gehitu, gatz puntuan jarri eta bukatuta dago. Beraz hori, sanfaina izango da zerbait oso koloretsua holan, eta normalean oiaskoarekin ero bakaiarekin inaldana, baina badakizu zigor oso bakaia uzalea danez. Badakigu bai. Bakaia bingo du. Eta hemen beti esaten duena, ez dugu erabiliko lako bakaia xerra hon bat, hemen mamurtu erabiliko du, hemen daukau, eta gero denboraz pentsatu dana, denboraz ondo gabiltza, ikusten modu pixkat motz geratzen dela errezeta, inaldu da, pilpila antzeko batein, eta moldatuko zuen beste hori bezala, moldatuko dugu, sanfainari, makaia bagituko dio pilpilerara, eta holan, beste krematxo gehatuko da. Sanfaina klub ranero. Ero aldaten gado. Igel joko sanfaina ero deituko dio. Esan dako, sartagin bat. Bai. Olio txorrota da batekin, eta hemen baratxuria eta kipula txikituta erregosten jarriko ditugu. Eta jungora gainerako osagaiak gehitzen. Ontsa azten da ez, errezta honen sinfonia, apurtxo bat olan labanakin, zaratain tipula mosteko, gero olixotan da erregoziolan, pli da, itzen daren zarata horrek, azkenean, izena be, sanfaina, errezeta katalan honen errezeta klasiko hau, dator sinfonia latinezko hitzetik. Azkenean, dielako kolore pila bat, eta hori zapore pila bat, eta horrein arteko sinfonia eitzen dutza, erreferentzia. Beraz, horti dator, eta mendietan indan errezeta bat da, beraz, egia da guretzako behintzat, mentxik, Euskal Herritik behitxuta behintzat, baukau pistoa, bilbotar pistoa, beraz, egia da, antzerakoa dela, behintzat osagaietan, ez? Bai, hor pisto bilbotarrai hori arrautza botako benioke, hori ezberdintasuna, baina bestela, bai. Gehiago hori klurraneroarekin, netzako berdina izango zen da, ez? Oso antzekoa. Bai, eta egia da, klasiko haundi bat badala, eta izenak baditxula, baina ezin gara konfundidu inoz txanfainakin. Txanfaina da sanfaina, oso berdinak diela, baina txanfaina da Salamankako olako plater gainera, harina ez dana, izeten da normalian arrozan plater bat, barruki egin eta estekixekin jaten dela, Salamankako ondan negurakoa proposa. Bai, han otzaiten dago, neguan otzaiten Salamanka.
Eta Kataluniako sanfaina aldiz da zehose, bueno, bageixau, harinaua, normalian barazkixak eta ugari eramate ditxuna, baina zati handixetan gainera, ze pistoa, bada zehose, bazukaldo zula aukeratuan laukitxo txikitan edo enjakua, hau izteten da, normalian, zati potolotan. Bai, kipula eta baratxuri ez dien eraitzen, baina bestea garrantzitsua da, eta batez ere, kuiatxoa eta alberginia, laukir, neko loditan, eta ezberdintasuna badaukate, hau, ekilore oliotan frigitzen dutela zube bizian. Guk etxean juten gara, barazki ezberdinak botatzen, eta gero hori hartu, eta ondo erregozita. Gaina, sanfaina da, zati atal handiagoetan, eta gaina, testurak eskatzen duten nabaritze, ez da hain erregozita eraman behar. Ez? Orduan, bueno, nik hemen nahiko zu bizian, jugu naiz, hoxe, esan dakoa, lehenengo piperrak eta gehituko ditu, kipula hemen daukat, piper morroa eta piper derre, eta ikusi nahi dugu, gero, hori, sinfonia polita izan dezagoen hemen. Hori da, sinfonia honentzako gainera badau esaera tradizional bat, ez, bertan Katalunian, eta esaten da sanfaina utxik jatea desegokia dela. Guk esango bezala, edo nire mamak esango bezala, ogixakin tontuen jana. Hori esan izan da. Bai, askotan. Sanfainakin be, antza berdina. Edo, bueno, katalanek behintzat beti jaten da biela oiaskoakin edo bakaiauakin. Imaginatzen du bai, bakarrik jango da biela saltza moduan, edo... Adibidez, pistoa bada gauza bat, normalian bakarrik jaten duguna arrautza batekin, edo, bueno, plater nagusi bezala jaten duguna, ez? Arroz apurtxo batekin, edo. Baina, han sanfaina bat igualtzen da, proteina batekin aldamenean. Kasu honetan, bakaiagoa aukeratuko dugu. Gure pistoa bilbotarrera da, izango zan azkenean. Hori da. Arrautzak juten dana. Hori da. Eta hau, omen zan, errezta bat, ez? Elbulli jatetxeko, bueno, sukaldarixe eta langilei, eitzen jakena eguerdixetan, edo hortik atara duzu, ez? Bai, hor bada liburu bat, bulliko langileen, edo lantaldearen errezeta liburu. Oso ondo interesgarri da ona, gaina holan, bueno, elkartean txokoan baskari egitekoak basarete eta agertzen dira errezeta hori egiteko pertsona batentzat, lauendako, ero hogeiendako, ez? Eta beraiendak, uste ziela, 60 lantaldean, 60 bebai prestatutako errezeta dira. Eta neurriak eta botatzea izizu, eta dira, holan, egunerokotasunean egin alizateko errezetak, baina, bueno, bere bulliko ikutu bereziarekin danak, ez? Piper berdeari, hasiak etzeko, bakizu, sakatu barrurantza, hauek italiarrerakoetan, gero barrura, kanpora, eta golpetxo bat, hasiak gero badauzkate, baina gaur egun niko auskalo nola hasi gutxi izaten dituzte, hauek, seguruenik ja daudela modifikatuta zerbait indakoa, bai. Bueno, hori, hau, piperra ikusi duzu, ikusten direla, piper morro atalak, eta piper berdea baita, hau ere, tal lauki, potolotan ingo. Oskondo, elbulli jatetxia egokitzen jake berez, ez, ospia dana irabazi dena, Adria anaiei. Bai, Ferran Adriari eta Albert Adriari. Baina, nik enakixena da, gidoi irakurtzen ikasi dutena, da, eurak etzabiela sortu. Ke ba, beraiek hasi baino leheno 2 Michelin izan. Bai. Berez, sortzaileak edo, bueno, jatetxea zabaldu zabienak, 1962an, izan zen Hans eta Marketa Schilling, bueno, bikotia. Eta izena da guapu, enundi datorra. Izena guai dauz, Bully, dator, euren txakurra batek ze bulldog bat zaukien. Eta horregatik, Bully jarri sotzien, bueno, el Bully edo jatetxiai. Beraz, bitxia. Nik bebai, el Bully jarriko notzen. Duna, nahi txakurra, bull terrier bat data. Bitu. Eta hau ezien hori, bikotean, sukaldaritza asko maite zutenak, dirua zeukatenak, noski. Han jatetxia, ikusi duzuen egoitza, baina hor, bueno, ondartza parian da, tokisa da. Hori zabaltzeko, da jendia kontratatzeko, da goi maileko jatetxe bat itxeko, dirua, bai ala bai, auki bida. Eta honenak, jente sukaldari ona frantziatik eta karri, eta bertan, bueno, inbertsioan potoloa zuten, eta, beira, gero, egia da, mundu mailako ospea gehiago izan zen, Ferran eta Albert Adriak emandako, ez? Ferran Adria eta bere anaiak 1997 da 97an eskuratu zabien 3. izarra, baina aurreko bisak izan ziren Juli Soler eta Jean-Paul Binaiei esker. Ez? Bata, bueno, zuk bakitzu, ez? Bata sukaldarixa da, bestia salakor...
Arima. Arima, beti izan dira, Bulli jatetxea izan dira Ferran eta Juli, ez? Beraiek izan dira, eraman zutenak, bueno, Juli gainera, bueno, metre honenaren sariak irazi zituen, eta berazan esan den, gerente antzeko ero, eramaten zuena bera ura oidena, eta izan dezagun, sukaldea zan Ferran, eta hortik kanpora dana Juli zan. Eta Juli gaina uste dut, bueno, utzi behar izan zuen 2011an fundazioan egon zan, eta izan zuen olako gaixotasun latz bat, eta 2015an hil zan, nahiko gazte. Eta, bueno, beraiei biei eskertzea hau egin zuten, honek eman zuten pausua, Ferranek, juntzien biak olako konbentzio batera mundu mailako ez dakin nun, eta han entzu zuten esaldi bat. Sukaldaritza ez da izan behar kopiatzea, ero olako zerbait entzu zuten. Eta horti ja aurrera izan zen, zelen beti iten zen ez, honen besten ez berdina baina antzeko zerbait, ero Frantzian robuxon egiten du hau, bueno, hau bingo du hau antzeko gure produktuekin. Ez, orduan hauei klikin zien buruak eta ez, guk dena berrituko dugu. Baita, zeuzet desberdina egingo. Eta horraz izan, elbulli jatetxea horraz izan mundu mailan. Bai, horrek, eraman zabien, ia olimporaino, eta historia erabat aldatu dau, bai, Katalunia sukaldaritzako, bai, mundu mailan, goi mailako sukaldaritzako, ez? Azkenian, honek sukaldarixak bazien, baina zientzilariak bai, ez? Ikertzaileak. Bertan, elbulli, bazan sukalde bat, baina, laborategi bat bai. Bazan, eta bertan asmatu dituzte, oin hain ezagunak dien, esferifikazioak, eta olako teknika oso ezagunak. Sifoia, erabili genuen lengua aztean ere, sifoian aberaiek hasi ziren, hau zeukaten uste dut, lagun bat, zala, zientzilaria. Olako, doktor bakterio, olako bat, eta honi esaten, nahi dugu, sukaldaritzan gertatzen diren kimikarekin zer ikusia daukaten dena nahi dugu, zuk guri asaltzea eta ikertzea. Eta hortik tiraka, lortu zituzten, hainbat gauza, eta batzen direnean lau ero, ze garai batean holan hartzen ziren berai erotzat, olako gauzak ateratzen dira, eta gaur egun, jendea zeiten du, berai kopiatu. Hori da, eta museoa bizitatu, ze egia da, elbulli jatetxea itxi zanean, fundazioa sortu zen, eta bi anaiek sortu zen fundazioa, eta elbulli aldatu zabien museo batera. Ontsa ditzen da, elbulli 1856, eta bertan, erakuste dituzte, euren teknikak, goi mailako sukaldaritzai buruzko lan historia eta berrikuntzak, beraz, nik egia bizitatzeko pendiente daukadala, baina hor bida duzu, denboraz ibili, zegia da, demanda badauela ondixa, eta 6 hilabete bakarrik dauela zabalik urtien. Hori da jatetxea bezala? Hori da, beste 6 hilabeteak ikerkuntzarako erabiltzen dira. Hori da, hemen, Mugaritz egiten duena. Mugaritz egiten hasi zen, hor lehena bulli izan zen, hasi zen egiten, hori, hartu, eta urte erdia jatetxea itxita izaten zuen, bidaiatzeko gauza berriak, eta egoten zen, lantalde batan lanean, hemen daukaten moduan, baina gauza berria frogatzen. Horretako aukera izatea, da, urtean zean, beste egun guztietan, beteta zegoelako. Eta... azkenean ez dala 6 hilabete lan da 6 hilabete oporra, baizik eta 12 hilabete lan. Bai. Ikerkuntza. Hori da. Lan desberdina baina. I+D, deitzen den. Horrek, bai. Berai egite zuten, hori. Hori da. Zanik zigor, laguntxo batek kontatu ezta, elbulli jatetxea, bakitzu ez, izena datorrela, bikotiak zaukan bulldog batengatik. Baina, zu hori ibili zinela Javier Agirre Txorineko kolaboratzailea izan zen medikuekin, hor jatetxe bat zabaltzekotan eta girotuto. Nondi dator jatetxearen izen hori? 3 urte onzara Albertokin, girotutoa zer dan estan? Girotutoa da, ez dakizu, ikuste dituzu zuko lantelistako saioetan da, nola, errezeta bat eta bueltaka dagoen. Kamara hori. Ez kamara ez dagoen bueltaka. Platera bera egoten da bueltaka, eta dago irudi bat, eta hori da girotutoa. Hori da girotutoa, inaldozula gaur egun, tokadiskos batekin. Hartu, eta jarri gainean, eta plik eman, eta zu nahi duzun velozidadian, hori da girotutoa. Eta hemen, gero euskan, lehen errezetak horra egiten genituen, bueltaka da ertzen zila, eta nik horrik ezin nuen girotuto zala,
Eta hori txantxetan Javier Agirrekin hemen azoa da, guk irikitzen dugunean gore jatetxea girotuto, gaina mediku baten supervizioarekin, osasuntxuak izango dira errezetak, profesionala handi bate ongo da sukaldean, eta, bueno, katxondeo, girotuto gora, girotuto bera, etxorieneko bakizu honek... Bueno, zu, txotxonlak lan handi zain dozu sukaldietan, jatetxe desberdinetan, cateringeko enpresetan, eta ontxe girotuto hau, imaginau dezagun zabaltzen dozula. Bai. Ez txorien bukatzen danean, noiz bait. Espero dugu inoiz, baina. Da, girotuto hau zabaltzen dozunean, zu joango zala horan azokara erosketak itxera, edo kontratauko dozu norbait, edo eskatuko itxuzu telefonoz, edo... Zelan ingo zinon? Ingo duana da, hornitzai ezberdinak bisitatuko ditut. Bai. Beraiekin harreman ona egin, eta konfiantza... Bueno, badengo eta bain, hornitzai ezagututa gero, konfiantza ematen dianai, merkatura jutea ondo dago, baina horret denbora suposatzen duenez, nik badaki delegatzen, Patri. Orduan, delegatu ingo dut, eta hornitzai on bati eskari ingo diot astero, eta gainera bere eskuera utziko dut. Zer daukazu ona era pipa... Delegatzen ez adosunien bakizula, hemen taldekide batekin dau barre. Zeba, ni oso. Zagin gero galdetu jozu, kafien? Agian gehiagi delegatzen du, nik. Nik gehiagi, Bueno... Bai, ni delegatzen nuke, eta hartu, eta norbaiti jarriko nioke. Baina, alatabe, noiz paitxolan, azokara joaten bazara zen, hori bai eramaten da ez, azokako sukaldea. Azokara joan, da egunean bertan ze dauen oran itxura ona aukana, da hori aukeratu. Eta holan, joaten bazinen, barazkixen ataletara, edo frutaren dara da, zu izango zinen aukeratzeko holan itxura politxa eta perfektua dukenak, edo berdin jatzu, ez dakit, kuiatxo batek adibidez baukitzia... Azala, holan, apurtxo bat... Patri, nik ez badut erakutzi behar gero kuiatxo hori platerean horrela. Bai. Berdin zaitez. Nik kuiatxo hori hartu, moztu ingo dut, ero oin ingo dudan moduan, hemen olioa, ekilore olioa, bero-bero daukadala, hemen hartu, eta moztuta sartu ingo dut. Orduan, ez da ikusiko kuiatxo hau, ea perfektua zan, polita zan, golperen bat zeukan, golpe hori kenduko diot, eta, haizu, bertako bada, ekologikoan ekoiztua gainera, eta prezio ondo badau, ze normalean horiek prezio ondo daude, hoxe erosiko. Supermerkatu batzutan ontxe ikusten da, batzuk jarte dituztela kuiatxoa, eta gero, kuiatxo satarra. Eta horrek apurtxo bat merkeabak izaten dira, ze jendiak egia da, badaukala ondiokan, horrek igual, irudixan hain politxak ez dienak, horrek ez erosteko oitxura. Alatabe, kuiatxoakin gertatzen da, normalean, aukiela gaixotasun bat, deitzen dela mosaiko horiaren virusa, eta honek itzen dago azalian deformazio txikitxo batzuk, edo holan sortzea. Baina, horrek adibidez, barazkixai bakarrik itzen eragin, hau da, gizakixoi bape, ez da, legunean aipatu genduen hemen kuiatxo hori mingotza jaten badago horrek kalte inade. Honek ez digo ez dauka zer ikusi, orduan jaten dozunean be, ez jatzu ez pasatzen. Zuk ez dauzura, igual, itxuran, ez dala holan perfektua guk ezagutza itxugunak bezala, baina zaporez eta pizto baten izan da, zanfaina baten, krema baten. Ez dakit. Berdin zaigu. Engen ituen tomate beteak hemen, ez? Tomate bete bat iteko, gero tomate osorik aurkeztuko duzu hor, eta agian, hor itxurak badauka zekusi, ez? Baina bestela, errezetak gehienetan, berdin, Gernikako piper batzuk, ikusten maitut, gero osorik atarako itu dela eta horiek, frigituta, horiek ez du nahi, frigituta gero bestien, hori jugorre gauza baina. Hori da, eta nik hori behi uste konturatzen zarela hortu aukita gero, joaten zara dendara da, egia da bat tomate dana diela, lixuak perfektu egiak. Nik hortuan dauzkan tomateak, horre die, artisauak, ez? Bata holan ertaina, bestea hundixaba, bestea holan formak, borobila forma, ez da. Bilo, Patri, hori, tamaina txikila eta holan pixkat holan, potoltxoak eta gana gero, ikasi dugu esaten, perfekzioa ez da ona. Ez da ona, gure gana moldatu dugu. Hemen aukiko bat zinu bezala beste hanka bat, bizudur, nire tomatiak eixau edi holakuak, Ez da tamaina kontua baizik eta, deformazio kontua. Alata beti goxo. Hementxe, lehen esan dugu, pistoakin desberdintasuna, izango zala tamaina ondixabak, eta gero testuria, ez? Leitzen da, hau erragozitau frigitu. Hau frigitu, eta gero hau eskenengo momentuan, gehituko ikusi duzu, ekilore olioa, fuerte daukadala, kuiatxoa frigitu eta horrena, oin. Hemen garrantzitsua fuerte egotia, olioa bero egon behar da, bezala, batez ere, alberginiak olio asko zurgatuko digu,
eta hau, gero, sukatzen atako du, ala ere papel gainean, gehiaizko olioa botatzeko, eta hemen tomatea falta zait. Tomatea hauetak galdarrastatuta ekarri ditut, segun hauetan galdarrastatu ditugu, bakizu egurri irakinetan bota, gero urrotzetara, segundu batzu eta sor bakarrik usten ditugu, urri irakinean, gero ondo zuritu izateko. Hauek, laukitxotan mosteko ditut, ero nahi izan ezkero, builik horrezetan esaten duena da, birrindu eta gehitu, baina nik hemen nahi duana pusketatan jarriko dut, poritxagoa, eta hau erregoziko du, eta ero bakarrik izango da, barazki hauek azkenengoan kuiatxoa eta alberginia gehitzea, eta inda dauenean dena, bakaiagoa. Errezeta oso arraza, Errezeta eta goxua. Eta, girotuto jatetxeakin, jarraituko hau, etorkizuna ikusten dut da, jatetxe hortan. Berduen bertso ere bat dirua jarriko duena. Jo, ni hortan txarto nabila. Bale. Sentitzen dut. Vale. Ni joango naz, bertan bazkaltzera, lagunduko zut, baina inbertsio bezala ez da innik, A ber, ez da askorri jarri behar, 2 milioi euro lan bakarrik, hasieran. Asko eskatzen duzu, baina zenbatenako aktibio zutok isa ba? Ez, 2 mai eukingo duz bakarrik, 10 lagunen dako bakarrik. Izango da zerbait oso eskursiboa, baina ba espada, a ber, hone gauza poltsikoan zerbait, olako koltsoitxo batekin, hobeto, 2 milioi, nik uste dut 500.000 eurokin moldatzen gara, baina 2 milioi lortzen badizkiazu, nik eskertuta. Ez que lortzen baitxut, ni geratuko nazo horre 2 milioikin, Ez da nik egin bizitza guztia. Ez da zuzuri emongo. Gauzia da, zuk zabaltze bozu, 2 mailetako jatetxe bat, ba igual da, zuk bakarrik nahi dozulako egon hor, edo hartuko zinun nor baitxolan zukaldari laguntzaile gisa. 2 mailetako jatetxe batean, zerbitzatu ere inalduzu. Baina, ez, orduan hor laguntzaile egiten nukartu, ni bakarrik zukaldea. Eta garbitu ere, neuk ingo nuke, frego botana. Betxu, holan ez tozu soldatarik ordain jubir, 2 milioiak zuetako. Ez da utxarto? Kolore, gero eta keio ikusten nahi naiz, proiektu honi gustatzen zait, Ni Lisboan izan nintzen horako jatetxe baten, amona xar baten azana, eta egia da oso deigarria zala, mai gutxi zitxun, 3 edo 4, baina deigarria esan, ze berak atenditzen zituen maixak, berak zerbitzatzen zen, eta berak kosinatzen zen, da nik esaten dut. Joe, bai. Eta garbitzu zeure? Posible bada, baina kaina biozu, Egia nik zerbitzari bat bai hartuko nuke, baina egia da sukaldeko kontu guztiak egin aldituzula batek. Nik ezagutu duana, sukaldari guztiok ezagutu duena, ez? Hor gaztetan, hostelitza eskolatik atera eta juten garenean hasieran jatetxera, sukaldari laguntzaile gara. Eta hortik pasain behar da, mundu guztia pasa behar da, nik esatu da, beti hemen, berdizai baskulinarin ikasi da duzu, eta pasain behar da, fase horretatik, eta jakin zer dan hori. Nik uste hortik, nahi eta nahi ez pasa behar dan, toki bada, hori, sukaldari laguntzaile izatetik, eta esaten dana, patatak zuritu eta kipula zuritu behar. Beti ez, esaten zagoan, patatak zuritzean nik uste dut, hiltzatuta geratu dala holan gure memorian, edo gure imaginarioan, ze hori, beti joten da, erreferentzia bezala. Eta nik uste dut bai, xumia izeten ikasteko, ez? Ze nire neba egon zan Michelin izarreko jatetxe baten lanian be, eta esaten zaben, etortzen ziren, honek ikasliak, eta eurak nahi zabienin, aparrak eta formak eta olako gauzak, eta bidatzen zotzen, aste bat, perrexia mostera. Ikasi arte perfecto egiten da bestien, hori patatak zuritzera, edo taldelan, hau, sanfaina itxera, azkenian, taldekirientzako janarixa itxera. Olako gauzatan, eta gutxinaka be ikesten da. Azkenian hori garrantzitsua da. Sukalde txiki bat aukitzen bauzu, zigorrak esan daben bezala, igual, ez dozu sukaldari laguntzarik bier, baina normalien haundixaua danean, azkenian sukaldari laguntzaiek emototza babesa, sukaldari xai, eta laguntza gauzak zuritzen, garbitzen, lana aurreratzen. Lantzik egiten, azkenean sukaldariak egiten zuen, ni goratzen naiz ez, eskontza jatetxe batean lan hasi nintzenean ez, Juantxu nago nintzen, Zornotza. Hor, sukaldariak egiten zuen, bexamela egiten zuen, egiten zituen bilarroa eta, baina gero, beinatetanik, beinat hormatxeak gaur egun horren famatuan sukaldaria, bi jokuten ginen, eta batek arrautzara pasatzen zit, irinetik arrautzara pasatu, besteak arrautzatik atara, ogi birrindutik pasatu, eta hori, 100 pikundako kroketak eta frito ero hauek, askotarikoak guk egiten genituen. Horrek, sukaldariaren lan piloak entzen zion. Goizean larun batetan bagenekien hori zegoela. Eta hori inen barzan, da hori,
laguntzailean, eta hor hartzen duzu, abiadura hartzen duzu, trukoak ikasten dituzu, horre gauzak azkar eta ondo egiteko. Eta horre behar dira, eta, kipulak eta patatak kiloka zuritu ditugu, ensalada, letxuga garbitu dugu, beste milaka kilo, holako gauzatxoak, gero, eta ensaladak beti, eta ero, zerbitzuko orduan, laguntzen sukaldeari buruari, lan errazak ematen zizkioten. Ensaladak zuen esku, behitu, ensalada horrela, eta horrela imarra zuen. Postreak zuen esku. Hau, horrela jarri eta horrela jarri. Zan dagoen, baina pasen behar da. Pasen behar da, gutxinako bigarrezkoa dela ikesteko, eta batez be, sukalde baten ambientian sartzeko gutxinaka. Sukalde bat be, ez da mundu osoan dago. Zutik ordu pila bat, tentsioa da, azkenian zerbitzua be ondo emoteko, talde nanabie da, hemen egoten bazare, kontu hau nizan bizu, atzetik zein pasatzen da, onduan zein daukatzun, zeinik eskatzen dutzun zer. Eta azkenian hori itxeko be, imaginau, holan azten bazara, lan astunakin, akabo, orduan, hori betik hasi, goraino heltzera. Hor, eta alda be hemen gertatzen da, eta niri gertatu izan zait, Ostele ditzatik ataratzen zen, eta nahi duzu Michelin izarrezak. Eta ez, askoz gehiago dago, eta hor, nik komentatzen dira horri ikasle badago bestaldean, eguneko menuen jatetxetara joan zaitezte, hor abiadura hartuko duzue. Abiadura eta trebezia, bapatean 3 zerbitzari dauzkazue gauza pila bat eskatzen, eta pin-pan, eta horrek oinarri on bat emango dizue, gerora, trukoak izateko, janaria, azkarra bat aratzeko, eta batez ere, denara, ikasi, hasi bat dela, azpitik, piramide bat egoitik azten bagara, etxe bat, piramide bat baino hartxe badala, zaila. Guk fregitu ditugu hemen dana, gure barazki guztiak. Biak, alberginia eta kuiatxoa. Oin, hemen pixkat, utziko du tomatearen ura lurruntzea, eta lurrunduta dagoenean, gehituko ditugu barazki hauek, eta ero izango da, esan dako, nioen jungo naiz pixkat mamurtzen, hemen atalen bat handia baldin badao, mokadukoak izan behar dira, hor sartu, 2 lau buelta, eta listo, ez dut ingo pil-pil bat, ingo dut, han, bulliko, sanfaina, han pakaiau, originala. Gure barazkiak egin da ditugu nontan. Ez dauk ez zer, hori ez itxusi ez polit berdin da, gatzik ez dudalako bilen bota, Ni kuiatxoa lan fregituta bakarrik? Egia, kuiatxoa, gurama egiten zen olan fregitu, eta ero, kipula desente erregozten zuen, da olan bakarrik. Oso goxo. Eta gaina, aukera bat ematen dugu, ze badakizue kuiatxo bada, hemen ez emat aldiz esan dugun, udan, azten da ematen, eta gero dana kuiatxoa, etxean, besterik ez dago, eta egia da, jamerreela, ni naiz, 20 zentimetroko tamainako, gero handitzen, hasi naiz handitzen, eta hasiak ematen, eta azalago gortzen. Eta sakarragoa die. Sakarragoa eratzen die. Hemen kuiatxoa gehituta, alberginiare bai, eta orain, gure bakaiago sartuko du, 2 minutu utziko du egiten, eta listo. Eko ez zarbila. Oso ondo. Goxo. Hemen, egia da, ez du behiratu, oiaskoarekin egiten duten errezeta, nola egiten duten, oiaskoa, igual oiasko herria edo izango da? Hori da, egozi, aurrena behitu, aste honetan inberdo, eta oiaskoa, mole poblano erara. Bitu, Mexiko aldera jungo gara. Mexiko aldera jungo gara. Aste honetan izango du, gaur Patrin oporrak ezagutuko ditugu, gero, bihar errezeta tradizionala euskal, bihar Euskal Herrian gatuko gara, baina etzi Mexikora jungo gara, eta gastronomia bada bidaiatzeko, modu paregabia, azkenian, kosinatzia, irakurtzia, beste herrialde batzutako pelikulak eta ikustia, azkenean horrek kulturizatzen gaitu pila bat, leku bat ezagutzeko. Batzutan, nik uste dut igual, norbaitei pasago izan jakola, ez dakit hori, pelikula amerikarrak hainbeste ikusi, eta Nueva York hainbeste ikusi pelikulatan, ara entzen zarela eta esan, bitxu ezagutzen dut. Zubi hau pila bat aldiz ikusi dut da, horan asko gertatzen da, jendiak esaten dauela, nik hau, ez dakit. Etxie bezala. Biteli, niri gertatzen zai jendiak jakaletik gaurtzen hau da... Zigor zelan da... Ondo, ez nauzu zautzen, baina telebistan egunero zautzen ez, eta hori pila bat... Ezin da izan hain famatua,
Ez, baina oso, jende batentzako oso egunerokoa gara etxean. Bai. Baina eguneroko saio bat dala, ez dala astean behin egiten den saio bat, gure da egunerokoa. Bai, zu egunero sartzen zarela bere etxean. Hori da, Naiz eta zuk ez jaken. Eta agurtzen zaituzte holan, hau pata, zu behira eta, ostra, hau, zautzen dut, eskolatik, ez udalekoetatik, ez, eta beraiek esate, ja, larri ikuste zaituzte, eta nik zebeti, bai, da, ez, nauzu zautzen, telebistan ikuste zaitu, bueno, bai, eta ze modu zaioa, da, bueno, ez isiltzen da, zanfaina egin da daukagu, hemen, ikusten dugu, ze ondo. Platera zelakoa. Bai, plater sako matatari, ez? Eta hitz egin zu, bale? Zenien izizitzen. Sakona? Nahi zuen, bai, zure esku uste izu. Bale. Ba, bueno, sakona atarakotzut. Eta, ez daukau sakon handirik, Igual, holan, bustin eskua tradizionala. Hemetxe. Bustin eskua tradizionala izan da. Eskura neukalako, Patri. Hori eskura ikusi eta, txak. Eta baseoen baita zigorren puntu hori kontra egitea dena, Bai, hori beti. Beti, naiz eta lehen gatza bota diogun, dena, mesedez, maira eroplatera jarri baino leheno, probatu. Gatz puntuan, ondo da, bai. Esto behar gehiago, eta kontutan izan, bakaia erabili duela. Bakaia erabiltzen duen guztietan, mesedez, gatza aurrena pixkat motel bota, bestela, gehiagina geratu zeu. Bueno, hau izalduko dut, eta hemen, lehen Bilbotarrera egon gane patzen, arrautza batzuk hemen, bota. Tapa jarri, eta horrutzik aldarrastatzen. Arrautzakin beti, errezetak beti hobetzen dira. Danak. Baina, bueno, holan be. Originala be, holan bada zeu segatik izango da. Bueno, hemen daukazue gure zanfaina bakaia horrekin. Eta hemen, bi sardeska. Bai, bezez. Zanfaina jateko. A ber, ze sinfonia hartzen dira zuen honek. Zu musika kontuetan da, bai, sinfonia indituzu, idatzi duzu batean bat, pero... Nik eo jo. Eta? Zein zain zure guztio, sinfonia guztokoena? Ez daukatak zebar. Ez, denak orokorrean gustatzen zizuzu. Ia da. Putzen miko da, Hori esango bazen, gustatzen zitzaidan, batxen irugarrena da, hori, ni botx marka zautzen dut, motorrak. Nik Bosch, garbigailuak. Itzi gabe utzi zaitut. Bai, eske... Bueno, bakizu, Javier Agirrerekin hau klasikoa zan. Javier Agirre bidotea zeugar. Bai. Opa, Javier, eutzi bai. Eta ara dana, atara berri bero lan, putzik inga esartzen zuen. Azte esan bere bidotea dantzan, oso ona, Oso ona, Bero da, baina oso ona da. Eta bere bigotia bai, zikin atarako zan, zure Espainia bezala. Berez, bueno, zigor garbitzen da mitjartian da, bukatzen dugu mitjartian, bigarren errezeta prestatuko, da untxagatuz. Bai, hori bai, Malasiatik. Char Kwai Tiu. Kua? Char Kwai Tiu, hori da nire Maliasiako errezeta, ekarri dutena. Eta eskatzeko kalean, nola... Hola, nite... One of these. One. Hone, of this. Hori da. Azkenean, kalieketako postuetan eta saltzen den gauza bada, beraz, egia da, postutxo bakoitzak saltza itxula, bat, hiru gauza, holan, kontauta, beraz, erresa da eskatzeko, zuk esadozura. Seinalatzea daukatzu, eta listo. Horrek, ez du sekula utzi egiten. Hori da. Eta, bueno, ikusi dituzue, osagaiek zeintzuk izango dian, baina ontxe kontokotzu, zein goten, Char Kwai Tiu hau eiteko. Fideoak ur berotan hidratatuko ditugu lehengo, gero gok batian berakatz txikitua salteatu eta gero otarranxak eta txorixua xaflatan gehitxu. Pipermin berakatz saltza bota eta soja saltza bebai, biko jarakada eta gero fideo hidratatuak. Azkenik zurotxo bat inerdialdian, arrautzak raskatu, nahasi eta tipulatan zati berdiakin zerbitzatu. Beraz, hasiko gara, fideoak hidratatzen. Hona ikustezu, gogorra diela, eta honek ez die egozi bier, segitxuan iten die, eta minutu baten be, gero salteatzen ditugunean, eina dauz. Beraz, holan nengo ditugu, ura holan berotan. Hau horrela ikusita Patri, ez? Esan duzu, hemen ingen nuen aurreko denboraldian arroz frijitua,
Bai. Barazki ezberdinekin, da azkenean gero dana salteatzea da, baina, bueno, fideoekin izango zen. Hori baina fideoekin. Bai, ze gero saltza eta antzekoak izango zen, Holan, ostraua... Bai, nik hemen txaukat, oizin saltza, ostra saltza eta soja saltza, bertan badaukie soja saltza harina, soja saltza iluna da. Pila bat, eta gero hau tipikoa oso dana da, berakatza eta pipermin... Bueno, saltza da biena, gazi gozoa dana. Beraz, danak nahazitxa, zehose, atarako da. Bueno, berez errezeta hau egiten dutena da, txerrikantza erabiltzen dute, koipe moduan asko, eta gero izaten da hori, bada, normalean itxaskiak eramaten dituena, berberetxoak, olako gambak eta gero, lehen Patrik esan duena hasieran, ez? Hango bertako olako fueta antzeko, olako saltxitxa antzeko bat, eta hori, nasketa hori izaten da, ez? Barazkiak, itxaskiak, eta, esteki hau esan dezagun, ez? Guk, kasu honetan, txorizoagatik aldatuko dugula, baina bestela, kombinazio hori izaten da. Badago bertzio bat, esan dezagun, osasuntxoagoa, non txerrigantzak entzen den, eta barazki gehiago saltzen dituzten, ez? Eta gero egia da, kostalderago izan, ero barrualderago izan, izango dituela, itxaski gehiago, ero barazki gehiago, hor moldatzen dela. Baina bestela, esan dezagun, Malasiako, errezeta tipikoenetako bat, hau dala. Hori da. Eta hau esan da, nik alderatzu dauzkat, ni Malasian sekulen izan, bitelik bai, eta, hemen, ez, pixkati itzein ezagun zure bere oparretaz, ez? Ondo pasau dut. Oso ondo, hombre, hori izango zen, Malasiara inokunda. Supertxarto pasau dut. Zelan, baina, hori ezin da esan. Batzuk badauzta, zelan biendamen? Xin maz? Araño, jondo ya, esperientzia bakarrik, kultura ezberdina, tokia, usaia, dana izan behar da, ez? Dana ezberdina. Malasian danok identifikatzen du, beroarekin da horrela, ez? Ezetasuna, pila bat. Ezetasuna, ez? Ezetasuna, baina egia da, Asia aldera soia zenean eta, karo, askotan gure udakin ez dauelako inziditzen, eta egiak izaten dira, ez? Ezuk, udan bazen nahi dozu, putxo bat, eguraldi ona, Euskadin bizizaren dontan, oporretan nahi dozu, eguraldi ona, eguzkixa, euri gutxi, aukeran, baina Asian egia da, abuztu da ustaian, euri pila bat itzen dauela herrialde gehixenetan, baina Malasian justo, kostako leku bat, hor lehorra dana. Hor, azaroti martxora Malasian egia da, eurite sasoia dela, eta hor, turismoa nahi gozu joan, jende gutxio bai, baina toki asko itxita egoten dira baita ere, orduan gauzatzuk, agian ez dituzu aurkituko. Baina, beroa ziur aurkituko duzuela, ezetasuna baita, ni Tailandian egon dana bakarrik horri buruan, eta Japonian, eta esan dagoa, nik hori izerditan egotearen sentsazio hori egun guztia, nik ez da mundu osoantzako. Orduan, zeratik Malasia eta ez abaltzizketa. Abaltzizketan egonaz, pare bat aldiz, eta, kasu honetan, Malasia ezagutzeko zaukagun da, izan ginen, indala 10 urte, baina asteburu bat bakarrik Kuala Lumpurrenan, beste bidai batetik etorten, eta zaukagun, herrialdea hobeto ezautzeko, ez? Hori da. Niri egia da, jente askori, ze horretik abaltzizketa ez dut ezautzen, Bizkaitik urruti da, zenbat, Malasia urrutu xeo da, zenbat ordu? Betxu, egin gentzuen, egazkinean 10 ordutxo edo, eskala barne, hau da, Alemanian geratu eta, geratu ginen, baina 10 ordutxo badie, beraz, entretenimendu aukiduz. Eta 10 ordutan zei, Josu, irakurri, telebistero izango dutean bakoitzak. Bakoitzak pantaiatxo badauka, eta gero nik itxauten haulan truko bat nik uste oso esaguna dela, baina herrialdeko ordua, ja mobilean ipini. Orduan, naiz eta Bilbon, atzaldeko 4 izan, zubak itzu, Malasian diela, gabeko 11. Eta orduan, hortara egokitzen az. Eta zaiatu loiten orduan, naiz eta arratza, siesta, on bat botatzen. Hori da, jetlaga egutxiago egitzeko. Eta ez nahi egon binazenian, hori egotenaz, irakurtzen, bikotiai molestatzen, horako. Klasiko handi bat. Eta bidaia hauek, Patri, bikotearekin da batera, biok prestatzen dituzu, basarete agentzi batera joan, eskatu dena, dena lotuta, ez pentsatu behar izatean. Ez agentzia, ez bikotea. Nik egiten dut. Oso ondo. Nik antolatu eta bestiak, eta Denisek, danai baietz esan. Nik esautzen du lagun bat bere etxean antzekoa dela. Bai, ez da? Ondo moldatzen gara, Gero, nire laguna kasurik ez egiten,
bikotia, eta holan bien artean. Zure laguna zuzara, ez? Gin eta jan, nire laguna esan dut, eta naiz ni. Ni bezala, onartzen dut, ni izaten, hau da nire lagun bat, oso mina. Ba, Malasien badau, esteki bat fuetan antzerakoa, eta ura erabiltzen dago errez dago itxeko. Baina, bueno, nik txoixuak ineingot, ea putxo bat abaltzizketa Malasia Connection, eta ontxe otarrentxak boltako itxut. Bitxartean, fideoak hidratatzen, eta ingo saltzatxo bat, hemen daukat, alde batetik, soja saltza, epi, soja saltza, horako lauko jarakada edo, hemen daukat, ostra saltza, oso usaina zegina daukan zerbait. Ez asko. Irekitzen zu potoa eta esaten duzuna, hau iraungituta eman diat. Zer da, hau? Eta hau da, oizin saltza, bai? Holan gozo aldera jotan da nahi saltza bat, berez daukau hementxe. Saltza gozoa, eta saltza mina eta gazi gozoa izango zan. Beraz, pixa jarriko ditugu batera, eta listo. Haneura kalietan eta ukitzen dagoelako guoka undixak eta segitxuen itzen dago, baina, bueno, eta emango gure denboratxua. Ara juntzatenean zer izan zute, jatetxetan jatekoak, ero gehiago juteko horrelako kaleko janarira. Nik kaleku mianaz, nik kaleku janari eta guzetan jat. Eta han ikuste dituzunean, hango herritarrak nun jaten da bien, ara joaten. Hori hemen bebalio du, hemen ikuste duzunean bideko jatetxe bat, nun kamioi pila dauden, da hori esatzen zuen, ero oso merke ematen dute, ero asko ematen dute, ero oso ondo. Ero irura batera batzutan bebai gertatzen dela, ez? Normalen, kamioilariak ez dute faiatzen, normalean. Ez, hemen txeba, soja saltza barrura, eta gure saltza mina be, barrura. Fideoak be, ikuste dozue ja, digundu diela. Ba, bueno, bukatuko ditugu kosinatzen. Eta... Gero arrautza falta da, eta tipuleta zer doa, gero gainean, azkenean? Tipuleta bai, gehiago da, apaintzeko, tipuleta, sesamo aputxo bat, hori aukeratzen duguna, eta bai, fideoak ontxe, beruakin ja, oza, ez daue ur gehiago bier, baizik eta beruakin, aputxo bat ikotzau, eta listo. Baitu banik, aplikazio berri bat eta itzeiten anatarkizu, bueno, aplikazio ordenagailuan, badago bat, deitzen dela speaksports.com. Speak Sports, hori kirolak ikusteko edo. Ez da kirolarekin, egia da, honek antolatzen dizu zure bidaia, betu guk aurten Esloveniara joan ginen, ez? Orduan, jartzen diozu, zerri aldetara nahi duzu joan, ez? Eslovenia, pum. Eta ero berak egiten dizkizu 10 galdera. 10 galdera, gutxi horrela jakiteko, zuk ze bidaia plan daukazu. Osa, ibilbidea ditxeko, adibidez, umiekin noia... Lehenko eta bain, zenbat gastatu behar duzu? Zenbat egun egongo zara? 2 egun, 3 egun, 10 egun, 14 egun, pun. Horrekin egiten dizu presupuesto bat berak gastatuko duzula. Janarietan honen beste, hoteletan honen beste, atrakzioetan honen beste, mugitzen honen beste. Zuk adotzazu esan, baldetze dutzunean, zenbat guro zu gastau, alik da gutxien. Zu jetxi aldi oso. Berak hartzen, egiten dizu kalkulo bat, 14 egun, 4.500 euro. Pum! Zuk jetxia diozu, esatezu, janaritan gehiago nahi dut, baina atrakzioetan gutxiago, eta ez dakit, museoko sarreretan ero gutxiago ero dalako, ez? Hori, jetxi inaldiozu, eta horrek, arabera moldatu iteizu. Gero, nahi duzu umentzako olako parkeen bat sartu? Bai, ez. Nahi duzu sartzea tartean museoetara eta sartzeta? Bai. Hiriburutik kanporako ibilbideak naturarekin zezta izan. Orduan, 10 galdera, eta gero hartzen dizu, eta pum, egiten dizu, olako krokiz bat, eta hor esate dizu, lehengo eguna, iritxiara bizitatu, hau, eta hau. Gero, jun jatera hemen, eta gero zuk moldatu egiten duzu, zure guztuen arabera. Orduan, kendu ero, eta ideia pila ematen dizkizu, egia da, bueno, badala, berezia, bapatean zuk ideia zeneukan, baina, sartzeizu onduan, joan behar ziren toki hortan beste zerbait. Ero hau, eta zara ibili behar zu ateratzen informazio guzti hori, han inguruan zer, ez, berak ematen zizu, aukera pila bat, pila bat, eta erosu hartzen za, hau bai, hau ez, hau bai, hau ere bai, zehona, pinpan, eta antolatzeko benetan, berak antolatzen dizu, eta gustatu zait, eta gehien bat, denbora eramaten dugu, gu gure planean juten garen moduan, ez? Esaten dela, biba la pepa eta gora aventura. Improvisatzea. Ba honek, bueno, improvisazio puntu bat bai, baina gehiago ja dana lotu. Eta ez da, bueno, bidei agentzi batekin bezala jun behar, eta benetan diruarena jartzen diozu zu ze presupuesto, eta, otra, pum, gero,
gastua gero egiten maizu sartze zatan atea, eta ez da izer, edo eroste dituzu etxekoen dago ez da izema gauza, bueno, hor bai montatzen da. Ni maiatzean Suizan izan nintzenekoa. Hor bai zauzela gastuak ez ginoa pentsatzen, baina... Bueno, egon ziren. Hemen txizigor betu, arrautza jarriotzat, eta ikusten badugu fideoak be, apurtxo bat, gogorra jarraitzen da biela, ur pixkat adotza bota, honei, holan bertan, eta lurruntzen joango da. Ura? Bale? Beraz, honekin bikain eta joango gara, gure tipuleta mozten. Hango jana izan niri asko gustau jatena, da azkar-azkarra salaitzeko. TikTok wokian sartu dana, fideoak barazkixaia prestatu daukinak, eta listo. Beraz, gube, haren azkarrak izango gara, ataratzen boztazu. Platertxo bat. Nolakoa? Sakona, mesedez. Sakona, bustinezkoa. Bustinezkoa ez. Ez. Eta han, guk Tailandian ikusi genuena da, osasuntxu eta azkar jatea badago, kanpoko postuetan, badaude kalidadeko produktuak, eta ez dala, gaina ez dau tramparik, han zure aurrean egiten dute dana, daukatean eskura, eta pak, botatzen joten dira, sartai bizi batean pipa, 3-4 buelta eman, eta venga, maira dana, maira ez, alduzun esina jan, ero horti dator. Bueno, bai, alduzunean. Bai, mentxe bokadioa jaten dozun bezala herriko jaitxetan. Bai. Harrapatzen dozun izkinean. Eta... Hau zer, txotxak ez dauzkau. Eros, ekarri bat ditugu, Zauzkau? Ez. Fallo. Biontzako ez. Nik hanbe ez ditut txotxekin jan, Sardeiska eskatzen aben beti. Alik eta guztien aprobetxatzeko. Hombre, mutil, ez da hori... Txotxari honek? Bai, igual horreko tarrenskak hartzeko, bai, bestela... Ez dakit oso ondo ikusten duten? Oso ondo, nik behitu txoixo busketat hartu dut. Behitu, hau, orako sesamo olio batekin, sesamo asixekin edo nahi duzuen dekorazioekin, listo, gure Malasiako fideoak char kway tiu. Enauen esan bier da, gero ia akordatzen zinen zu izenana. Ez, nik txar geratu naiz, eta espero txarrak ez egotea. Txarrekin bakarrik geratu nahi esan dut, betxo, bauka ikutu euskaldun bat. Julen joan da, baina txistet txarrak geratzen dira, Ez, betxo, hau esan da, bitu, legunean hongin nintzen kasetari gastronomiko batekin, egon zala Japonian, oporretan, eta hango soba maizu handienak, añanako gatza erabiltzen du. Añanako gatza erabiltzen du. Bai. Ikusgarria. Aldente dauz? Ondoa. Puntual. Hori be, ura purtxo batekin esan dakua. Ura purtxo bat, biguna bok nahi dozue, ura purtxo bat gehiago, denboria, eta listo. Txoixua, otarrenxak. Ona. Kombinazioa oso ona. Honekin, bukatu gaurko eguna, gure bidaia Malasiatik, eta bihar errezeta klasikoen eguna. Euskal Herrian geratuko gara. Bai. Bueno, lehenengo ez dakit euskaldun da. Baina, igual, eskozesero izango da, hor guzia tartean dagoela. Bueno, baina hemengo eguneko menuko postrietan nik ikusi da baino gehiago. Hombre, tarta guzkinoak ez du esan. Esan dozu da azkenean. Agur.